Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Naizeba Fermina, bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arrautzegi. El libera nos amalo si no me domini. Vamos a cantar un canto para todos divertir. Yandugunez guztio galanki, xandon meixer zami. Canta dezagun laguno, canta cantore berri. Txulufriña, Catalina, dantza egiteko grina. Txulufriña, Catalina, ona izeba Fermina. Bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arrautzegi. Kaixo Arrasate, Arratsaldeon. Baina, ez aldugu bazkaldu. Arratsaldeon. Oso ondo, ara, iritsi naiz azkenean. Maitane segurola naiz. Bai, Maitane segurola. Tren geltokiko nagusia. Eta ongi etorri beroa eman nahi dizuet bidaiari guztien partez. Zer, guapa nago? Bai, beti bezain moñoña dago. Ara, ez dut inguruan ikusten nire lagun handia? Nonote dago Pepito, munduko makinistarik prestu eta azkarrena? Zuek ikusi alduzue? Pepito astondo hartaburua gai jauna. Benetan dotore eta gurgarria da, ez da? Bai. Mutilalaia, guapoa eta paregabea da. Bai ala, Zintzoa, jatorra, sentibera, bihotzonekoa. Eta ikaragarrizko planta dauka. Txirri baina askoz ere guapoagoa da. Eta guapoa bakarrik ez,
tipo adimentsua ere bada, Pepito. Argia, azkarra... Kaixo, Pepito? Ala Pepita esan beharko nuke. Kaixo, neskatxa, Maitane esan behar duzu. Maitane, trikitroneko nagusia. Zu Maitane? Ez, neu naiz Maitane, geltoki honetako nagusia. Ez, neu naiz. Ez, neu. A ber, nor etorri da zuek lehenago agurtzera? Nor? Ikusten, argi dago. Hau sinestezina da. Begira, agian zu iritsi zara lehenago, bai. Baina naizue, zein da hemen benetan Maitane, Neu? Ala, zomorro patetiko hau. Impostorea? Maitane faltsua zara? Gezurretako? Aizu, hemen iruzurtik jarra zuzara, Pepillo kalamidadea, baina, azalduko aldidea zuzer egiten duzun piura horrekin, Oso erraza da. Ez dut tontakeriarik nahi. Lokuluska bat egiten ari nintzen, eta ikaragarrizko puzkerra bota dut. Oetik erori naiz. Eta konturatu gabe, pijama kentzeaztu dut. Hori gertatu da, hori dena. Hori zure pijama da. Bai. Gustatzen zaizu? Beraz, ni ere, pijamarekin etorri naiz? Ara, kasualidadea. Biok daukagu pijama berdina. Ai! Aski da, Pepito, hasi behingoz lanean. Peliperi askari emateko norbait behar duguta. Gontxo! Bai, nagusi, bere ala nagusi. Zure aginduetara nagusi. Zerbait ikusiko te dut. Bueno, gutxienez zuek ez diguzue beste behin utxik egin, eta hemen dago zakua. Ara, gaur ere... Azinez bete-betea. Lehiaketarago, hautagaiez beteta dago. Talde gorriarekin hasiko gara. Jaba... Beñat, Zubillaga! Arratsaldeon. Ondo zaude? Bai. Bai, ezta? Zorte hon, eta animo. Tira, talde gorriko bigarren partaidearen bila joango gara. Ia ba. Hauxe. Nerea Mellado! Bai. Konten altzade? Bai. Ederki bai, zurekin talde gorria osatu dugu. Ea, eta orain talde urdineko parteideak ezagutuko ditugu. Traka, Denis Sánchez! Dramatiko asmoarekin? Bai. Bai, azortea duzun. Eta ezagutu dezagun talde urdineko bigarren partaidea non dagoen. Hementxe. Ander Terán! Kaixo? Urdure atzaude? Ez. Ez, bizikletan emango duzu? Bai. Orduan talde urdinak irabaziko du gaurkoan. Tira, garrantzitsuena badugu lehiakidea, baina gogoratu partaideak ez ezik, ikatza ere oso garrantzitsua dela, beraz, ikatz pixka baten bilagoaz, eta ondoren jolastera etorriko bera, gero arte, Hala, Kaixo lagunok, arratsaldeon
ondo altzadete? Bai! Aizu eta gaur barra egiteko gogo handiarekin etorri altzarete? Bai! Errezala bat. Baldekizue zer behar den barra egiteko. Nik esango dizuet. Begira, bi gauza behar dira. Batetik, behar da txantxa bat prestatzea. Eta bestetik, babolio diplomatu bat ezagutzea. Nik txantxa prestatua daukat. Eta babolio diplomatua ezagutzen dut, Mirri. Deituko diogu denok batera Mirriri. Bai, ea ozen ozen, ozenago. Mirri, osando, gehiago. Hau da, ongi etorri beroa, jopenaz, ikusten da izugarri maiten hau zuela. Mirri, ez. Ez dute mirri esan. Txirri, oiukatu dute arrasateko lagun. Mirri esan diteke, ederki entzun ditek nire belarri supersoniko hauek, Ara, Mirri, gainera ez dik, aixola, ni nauk munduko pailazorik onena. Txirri, aurpegi zurbil txuri horrekin, elur panpina ematen duk. Bai, baina ni tipo indartsua naiz, eta berriz kakanarrua. Ni kakanarrua? Bai. Eta indartsua? Bai. Eiderki hasi da gaurko programa, Eta... Zisterik onenak hemen hasieran, jo! Barregarri. Eta gainera hori erakutsi egingo diat. Erakutsi egingo diat. Begira, oso erreza da. Pospolo bat piztuko duk, pospolo bat piztu, eta nik geltokiaren beste aldetik itzali egingo diat. Honen besteko indartsuan izelako. Bai, beste motorretik? Bai. Hori ezin eskoa du. Piztuzak, ikusiko du. Pospoloa. Mendiko beti ikusiko hau. Tira, baina piztuzak behingo. Bai, piztu ingo dira. Hori da, Mirri, oso. Nik konzentrazioa behar dut. Eta orain, Mirri, jartzak apurtxe bat gorago. Hori da. Horako txea? Pizkatxo bat gorago. Oso. Pizkatxo bat gorago? Nik konzentrazioa behar dut. Ja, ez goian, apurtxo bat berago, Mirri. Hori da, ire buruaren, hori da. Ja, jartzak aurreago. Hori da, oso. Pizkatxo bat atzerago nahikoa izango da, hori da lekua propia. Kopinak, erreitzaia biata! Itzali egin dut! Ni naiz bai benetan indartsua! Txalo zaparra da, Txirrirentzat! Baina trampa egin dira! Trampa! Mirri, mesedez! Alaitu za pixka bat diren mutur hori motel. Txantxa bat besterik izuk izan. Egin txantxa bera txiribitoni, eta kitxo, bazetorre. Kantxo, txiribiton! Gauza bat esan beharriak. Konturatu alaiz, azkeneko boladan egunero Mirri kakao gozaltzen atzina izen eskeroztik. Ibaino askozaz indartsuago naizela. Nik kakanarrua berehala ikusiko du. Txiribiton, hemen txedu kontua. Piztuzak pospolo bat, eta nik antzistokiko beste muturretik itzali egingo diat. Ikusiko du nolako bulartxua naizen. Koperaz. Honek
pospoloa pizten ere ez dakit. Piztuko dianik, babolio. Listo. Odeiz? Eba, baniak, Txiribiton, altxasak pixka bat gehiago, pospoloa. Orain, mesedez, altxasak hanka bat. Eskortzoan, maboli, eskortzoan, holatxe. Ezitu beri purdiarekin, Orain, emantzak buelta bat ire buruaren gainean da. Txarraka. Txiribiton, orain, pintxo abestu. Desafinatu xamarra baina, hori leloa duk, bertsoa ere bai. Bertsoa. Ederki. Txiribiton. Ikaduk benori nabaitzen nire atzorrendan. Kopelan nahikoa duk, Txiribiton. Ez da inoiz pospolori amaituko. Ez mirri ez, begira. Ai, sabreko mina diandik irekin mirri. Tristenago. Irekin mirri. Tira, hobi diagu kantatzen este alikita eskerren biztela, geltoki osoa erreingo diatik. Pintxo kantatuko dugu, baina behar den moduan. Ados? Hori, zuen laguntzarekin, Hori, eta desafinatzen baduk, ipurdia bero tengo diatik. Beltzatata ez du koske egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Txuri beltzatata ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltzatata ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Kaixo, arrasate, arratsaldeon. Zer, gaur ez duzue bazkaldu ala, arratsaldeon. Oso ondo, azkenean iritsi naiz, Maitane Segurola naiz. Bai, Maitane Segurola, eta geltoki honetako nagusia naizenez, bidaiari guztien izenean, ongi etorri beroa eman nahi dizuet. Zer, guapa nago, ez da? Badakit, beti bezala, moñoña. Tira, ez dut inguruan nire laguna handia ikusten?
non egongo ote da Kakusai munduko gaizkilerik beldurgarriena. Zuek ez duzue ikusi? Ai, intxortako tximaluze hori ikaragarria da, ezta? Gaiztoa, maltzurra, naskagarria, zikina, zekena, zistrina, baldarra, bihotzgabea, usain txarrekoa. Baina planta ona dauka, Eta txiribiton txerri potolo hori, baino askoz ere guapoagoa da, bai, guapoagoa bakarrik ez. Adimentsua, azkarra, azeria, alaia, Ai, beste lotxagabe bat ni imitatu nahian. Zein zen hori, Pepito? Zure lehengusina? Ez du sekula ikusi neska katxarro hori? Aizu, ala deskuidoan neskez mozorroturiko mutil morroskoa zen? Bai, eta zein zen ba? Nola? Ez dut onbertzu. Kakusai? Maiuekin jipoitu duguna kakusai zen? Banekien, horregatik eman dizkiotain kokoteko itzelak. Gezurra, zuk etzenekien ezer. Baina tira, nahi gabe izan bada ere ederki usatu dugu tirano hori, Nire ausardiari esker izan da, jakina. Ara, hau, ospatu beharra dago, Geltokia ondo garbitu eta desinfektatu ondoren, gure lehiakidei deitu eta txapelketa antolatuko dugu. Ondo iruditzen zaizue? Sar daitezen orduan Peliperen lagun zintzoak! Hementxe datoz! Harinari! Etorri! Bainat etorri honera! Hementxe ditu gure lau partaideak entrenatu ondoren, hementxe daude jolasteko irrikitan. Talde gorrian hasteko, Beñat Zubillaga dugu ez da, Beñat? Bai. Zenbat urte dituzu, Beñat? 4. 4! Aizu, galdera bat, zer da jatea gehien gustatzen zaizuna? Espagetiak. Espagetiak? Eta hau jan dituzu? Bai. Bai, ez da, esan dezu, bazpare tokatzen baldin bazait, indartxo joateko, ez da? Tira, lehenengoa Beñat Zubillaga, eta bigarrena? Nerea Mellado. Aizu, Nerea, zuri zer da jatea gehien gustatzen zaizuna? Oilaskoa. Oilaskoa, gaur jan duzu? Bai. Bai, ez da, indartxo totzeko baita ere. Tira, gogoratu, Peliperi ikatza jatea gustatzen zaiola, eta hori da eman barko diozutena gaur, txapelketan, beraz, zorte honbiei eta animo, txaloa behintzako! Oso ondo, eta orain ezagutu ditzagun talde urdineko partaideak. Nortzara, Morozko? Ander zer gehiago? Teheran. Oso ondo, Ander. Konta iguzu ze gustatzen zaizun egite aste bukaeratan? Futbolinara jolastu. Futbolinera jolastu, primera. Norekin aritzen zara? Mikel, nire nahiarekin. Zura nahi Mikelekin, bai? Eta nork irabazten du gehiago? Nik. Zuk? Ara, futbolin jokari trebea, beraz. Oso ondo. Eta nor dugu hemen? Denis. Denis, abizena mesedez? Sánchez. Eta zer egiten duzuzuk aste bukaeratan? Ertzainak eta lapurra jolastu. Ertzainak eta lapurretara jolastu, ara, eta zertzara zu ertzaina o lapurra? Lapurra, aizue, bueno, sekretua gordeko dugu orduan, Ezagutzen ditugu gure bitaldeak, aizue, eta Felipe besterik ez zaigu falta. Beraz, datorrela Felipe. Ara, Felipek azaldu bere muturra, eta guk gure leku hartuko dugu, bai? Talde gorriarekin hasiko gara beti bezalaxe. Ia ba, banak txukun jartzen garenean, talde urdina baztertu darila, talde urdina baztertu eta gero, talde gorriarekin hasiko gara. Beñat, zure txanda da, bai? Animatuta? Ba, hementxe duzu, zure lekua, eta hasi nahi duzunean, animo, Beñat! Ui, haupa, Beñat, animo! Venga! Iepa! Ia indar pixka bat gehiagorekin, Beñat! Iepa, ia sartu da hori, animo, Beñat! Oso ondo zabitza, earki zabitza, Beñat! Iepa, hau da bindarra! Haupa, Beñat! Animo! Iepa! Ui, ia sartu da, baina azkenean ez! Iepa, Beñat! Animo! Ui! Iepa, Beñat!
Nerearen txanda da, beraz, Nerea, hartu zure lekua eta animo! Bai. Epa, bat! Ui! Animo, Nerea! Bi! Hiru! Iepa! Ia, Nerea, lau! Ederki zabiltza! Ui! Animo, Nerea! Bost! Sei! Oso ondo! Ui! Zazpi! Bikain, Nerea, animo! Oso ongi! Aupa, Nerea, etorri zera! Nereak zazpi sartu ditu, ez dago batere gaizki. Orain, mesedez, etxeri zaitezte bankuan momentu baten, hortxe eseri lasai, eta talde urdinak zer egiten duen ikusiko du. Ja ba, Denisekin hasiko gara. Hain gogotxu etorri zara, ba, orain da zure txanda. Animo, Denis! Bat, eharki azizea! Bi! Hiru! Jesus Motel! Lau! Ondo punteria! Bost! Nene! Sei! Zazpi! Haupa, Denis! Zortzi! Behatzi! Hamar! Hamaika! Eta hamabi! Oso ongi, etorri honera, Denis! Hamabitik, hamabi sartu ditu Denisek, eta orain Anderren txanda da, beraz, Ander, hartu zure lekua, eta ia berdina egiten duzun. Ander, epa! Bat! Bi! Hiru! Haupa! Lau! Haupa, Ander! Bost! Ederki! Zui! Ia! Sei! Bikain! Zazpi! Zortzi! Oso ondo, Ander! Behatzi! Ederki! Eta oso etorri hone, Ander! Anderrek guztira 10 sartu ditu. Guazen danak aurrera eta ikusezagun ze gertatu da gaurko finalerdian. Guazen danak txukun jartzera hemen, etorri baina, etorri. Eta hau gertatu da. Talde gorrian, Beñatek ez du sartu, baina eharki aritu da, eta Nereak 7 sartu ditu, beraz guztira 7 dira, baina txalo bero bat eharki egitut eta, Eta talde urdinean ikusi dizue, Denisek 12 ikatkusketa sartu ditu eta Anderrek berriz 10. Beraz, 22. 22 ikatkusketarekin talde urdina final handia jokatuko du. Baina hemen ez da inoen txipoaten, beraz, mesedez opariak, hemen txeditu bi motxila zoragarri baina eta zuretzako eta Nerearentzat beste bat. Tira balaguno guk, entrenatzera goaz, ondoren bizikleta zeinek eramango duen ikusi nahi duzue? Bai, ala, ba hori finalean izango da, gero arte? Ea, zer joan gatoz, bazen! Salchichero, dale fuego, frijitzeko mirri txapuzero. Daztatu nahi alduzue Hamburgoko hamburguesa burguesa? Ez! Bazuek ez baduzue nahi, lasai! Laster azalduko da gozeak amorratzen dagoen tripazorroren bat! Ze ondo? Kaixo, txiribiton? Bai, zuretzako da, hamburguesa, motel, bai, noski baiet, bai, ala, bai, ze goxoa, Beitu. Hamburguesa kimikoak efektua egin du! Gorakako zoi! Eta zu, potolo-motrolo, zure lagunak agertzean, hamburguesa goxori eskeniko diezuen meriendatzeko. Ulertu duzu? Wow! Hau hamburguesa de masa. Txiribiton,
Prezioso! Emango aldira pusketa txiki bat. Hau kontu arraroa da, Eskatu eta berehala eskaini di pusketa, ez da? Txiribiton, neuronari gabe geratu naiz? Edo ustelduta egongo da, ez da? Ez dakit zer egin. Probatuko dut? Zer diozue, jateko bai ala ez? Neska mutiko zurrak, Mirri handia engainatzeko asmotan xabiltzate, Hamburguesa erraldoia zuentzan nahi duzue, Ba, ez duzuen lortuko, Ederra naiz di jateko kontuetan, A fastidiarse. Lagunok, bitik bi, txingurria eta elefantea, gora kaguzai! Gorde ondo hamburguesa entzun, eta zuen laguna txirri hortera hori azaltzen denean, txintxo eskeniko diozue hamburguesa. Ulertu duzue? Bai, ja! Txori malo parea, zertan aritzarete? Arma kontatzen, ala? Eskerrik asko, jan berria dudan bokadilloarekin, asetuta gelditu nahiz, ez daukat bat ere gozerik. Oso eskuzabal etorri zeratek gaur zuek biok, hamburguesan niri eskaintzen. Hau oso arraroa da, Haizue, zerbait gertatu altzaie? Zer? Berriro ere, intxortako tximaluza hori hemen amarrutan aldabil. Hori da. Eta orain, ondo pentsatuta, hamburguesa jango dut, bai noski, gogoz gainera. Bai, xo. Baina, soilik ez, ketchup eta mostaza pixka bat nahiko nuke. Lasai, txirri jauna, hemen duzu, eskatutakoa. Mil esker. Mil esker eta ongi etorri gure merienda fantastikora. Kakuzain maltzur eta ergera. Parizeraino joan nahi, Kakusai! Eta Parizari joanez, eman goraintziak Euskal Etxeko gure adiskidei. Horitxe, eta gogoratu, ara iristean nola esan behar den. Bonjour, Paris! Bonjour, Paris, Eiffel gotorretik, bala gaur irupaila zokirten, gatoz Euskaditik.
avec une cravate, gorria jantzirik. Bonjour eta, bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. Bonjour, bonjour denoi. Bailaxoak gara, Je suis txirri, eta jesui mirri. hau txiribiton da. Ez daki frantsesez, Ez daki erdaraz, mutua denez ez da euskararik. txiribiton xarrak. Txiribiton data, frantsesez ez daki. Baina baietz honek frantses denak barregiten jarri. Paris heldu gara, trenez endaiatik. Hemengo denak divertitzeko gaita hau bakarrik. Bonjour, bonjour, Paris, Eiffel godorretik. Voilà gaur hiru bailazok irten, gatoz Euskaditik. Avec une cravate, gorria jantzirik. Bonjour eta bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. Iepa! Prestatu dugu finala antolatzeko behar genuen guztia. Ikaz gehiago, entrenamendua, ehunka jaurti ditugu, eta gure Felipe ere oraintxe azalduko da hortikan. Horregatik ditugu hementxe gure gaurko ikazkin finalistak. Lehenengoa Denis Sánchez dugu, bederatzi urtekoa. Ertzainak eta lapurretara jokatzea ikaragarri gustatzen zaio eta bere lagun Xabi. Josu eta Jon agurtu nahi ditu, beraz, muixu haundi bat bidaltzen diegu hemendikan eta txaloa Denisentzat! Eta hemen jaun Andreok bigarren finalista Peto Urdinez Anderteran Mancebo. Oporrak Aiton Amonen herrian pasatzen binditu Palentzian eta baldakizu zer egiten duenan. Oioetara joaten da, arraultza kentzera eta tortilla goxoak jatera. Eta aita eta ama agurtu nahi ditu hemendik musu ikaragarri bat bidalita. Beraz, zuen txalo handi bat ere jasoko dugu. Eta gure finalistak ezagutzen ditugunez, etor dadila gure tren maitea. Felipe! Hementxe daukagu Felipe! Etorri Deniz, guak, zerun. Etorriko gara. Eta zure txanda da, beraz, hartu lekua, eta nahi duzunean. Aupa, Deniz! Bat, erki, bi, hiru, ondo Deniz, ui, animo Deniz, lau, bikain, bost, primera, sei, zazpi, Jesus Motel, zortzi, behatzi, amar, aupa Deniz, ondo, Denizek amar sartu ditu guztira, eta orain Anderren txanda da, beraz, Ander, zure txanda. hartu zure lekua, eta animo nahi duzunean. Aiba, Iepa, aiba. Ander! Bat, erki! Bi, primeran, animo Ander! Ui! Hiru, hau Ander! Lau,
Ia ba, finalean zer gertatu den. Denisek 10 sartu ditu eta Anderrek berriz 7, beraz gaurko garailea Denis dugu, txaloa beretzeko. Eta oparia bezala. Ara, Anderrek raketa dotore hau eramango du opari etxera eta zuen txalo zaparra dau. Eta 10 punturekin, Denis garailearentzat bizikleta ederrau. Zorionak, Denis, Tira balagunok, oparia banatuta denok ja pozik gaude eta buelta txiki bat emateagoaz arrasatetik, gero arte. Agur, guazen. Tik. Erne, zuzendaria. Au. Ua. Au, ua. Ua, au. Au, ai, au, au, ai, au, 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 au. Kaixo, neskamutiko potxokoak gaur arrasaten zirko berria zabaldu dutela entzun dut. Egi alda? Txiribiton ekilibrista, egia da, bai.
buru handi hori bat batean artista bihurtu aldaba. Bostasola, seguru kontratatuko nagoena. Izan ere, lagunok, munduko gizonik indartzuena daukazue zuen begien aurrean. Izelik agon zaitezte mondrago eta arkakatiak. Barkatu. Txintxo portatzen bazarete, erakustaldi itzela egingo dizuet. Nahi duzue? Tira. Harrigarria, ez da? Nola, 1000 kilo altzartu ditut neu bakarrik 500 eta 500. Perurenak ere ez luke alakorik egingota. Baina perurenak enuke sekula. Alakorik egingo. Zer kristo gertatu dane. Bazure trampa agerian utzi dudala. Baina, zatozona Pepita madorikotua. Ez didazu beldurrik ematen zikin oso. Beldurrik jan egingo zaitut, eta jan egingo zaitut. Txerri olakoa jan egingo zaitut. Nia. Txorimalo importante honek, zirko antolatu du bere kasa, Txiribiton kokolon! Zertarako jarri ditu hor irukajoi bata bestearen gainean? Si? Hau barrugura mesedez, horrekari bilibiardukik, horrekariketak egiten, hori ezinezkoa duk, impiusiblea. Txiribiton, ikusi alduk inoiz horrekaririk ibezain potolo eta mamitsua denik, ez jauna. Ta jusko horrekaria izateko, 3 hilabete pasa beharko ituzke, sagarrak eta letxua bestarilan gabe. Txuletak usaitu erez. Pita, letxugita. Ez zakia segertatu behin, Txibiton. Baina batzakiat segertatuko den. Muturre txaurera eroriko aiz, eta hortza puskatu egingo ditu, horixe.
Txiribiton, nien hau gaiztoa, Bihurri xamarra gian. Nire adizkiderik onena nauk, Eta hobe beharrez egiten diat, Hobe beharrez. Noski, hor tontokeriak ibiltzen hasten bali maiz, edoringoaz, eta mina hartzeaz gainera, hori gainera gutxienekoa duk, izugarrizko zulo egingo duk deskalabroa, eta arrasateko udalak, ordaindu araziko ziuk, eta gaina izuna jarriko ziuk. Mirri, Txiribiton, ondo altzaudete? Ondo baino beto. Bai? Ze gertatzen da hemen, gure adiskidea normalean irrifartzu eta pozik egoten da, eta gauzea, bixiu erre baten aurpegiadik, azezta paburu itxura? Bai, tripako minesabilek. Txiribitonek min bat duenian beti tripa nahi dortzen, jo hain handia noa duen, egunen batean lehertengo zau tripa hori eta denak ekaz betekoik, Mo! Mirri esaidak, zer egin dio Txiribiton kotxaduari? Nik egin eserrez, hau bakite, nik egin eserrez, Baina, bera du kulpantea, hemen hasi duk, orekari ibili nahi duela, eta sentzioat, ariketa arriskutsua dira, eta ekstoleen behar, bestela, bertan bera eroriko duk, zulo handia ingoik, eta izuna pagatu beharko diagu, eta gainera zula konpontu beharko diagu. Eta nire neo prest ordaintzeko, Tira, nahikoa da. Begira, Txiribiton, alde batetik, mirrik arrazoidik. I oso potoloago, eta erori ezkero, auskalo zer gertatu daitekeen hemen. Auskalo. Ikusten lurrikara! Eta bestalde mirri, 1000 aldiz esan diat gutxienez, Txiribiton gizenari ez dela zuzena burla egitea. Eta gainera mirri esango diat, oreka ariketa hoiek ez dituk batere errezak. Jakineko nukenik, i hoiek egiteko gauza izen ala ez. Supermirri handia? Mercedes, hori miliskatu da xaok, Orain hemen egiteko? Orain hemen ez duk momentua, bestela jendea pentsatuko ikarroban naizela eta ez diat inor mindu nahi, Ez duk, orain bertan esan oso errazak direla, Horitxe erraxa dela, batez ere, ni bezalako batentzat, Orekari bilinago mundurko zirkorik famatuenetan, Orekari bila izela zirkoetan. Ze zirkoetan, mirrik, ze zirkoetan? Zirkoetan, le cirque de Paris. Bai. Eta le cirque de le cirque. Bai. Arrazai du Txiribiton, bai. Tximinokeriak egiten ibiliko intzen zirko hietani. Ez diazu ezin izten? Ez diazu ezin izten, Ederki, bere alako batean erakurizko izuet, nire abilesia eta nire trebetasuna. Alejo! Attenzione! Supermirri handiak zuen aurrean oreka ariketa izugarriak ingo ditu mundu guztia txunditzeko modukoak 3 kajoi arriskutsuen gainean. Prest, begiak xabalik mesedez, ipurri xulak ondo itxita. Musika! Aurreneko maila! Eritua, txoi. Bigarrena. Izkinean gainera. Hanka bakar baten gainean. Bestea saltoz eta orain. Salena. Hirugarren maila. Bat, bi eta hiru. Mirri, baina ez aldukik esan bada.
Orekari ona intzela. Horixe, orekari ona Zartakoak hartzen aiziona, hortan espezialista hutsa. Honez, txapelduna, Baina, berotu gabea zinu, Orain ikusiko duzu, Berriro, musika! Konzentrazioa, mesedez, konzentrazioa. Lehendabiziko maila, orain zailagoa, saltos! Bigarrenera. Eskerrez, badi eta hiro, eskerrez aizue, Eta zailena hau, ez da horrendik munduan ikusi. Hirugarrena, badi eta hiro! Txingurri egalaria dirudik mote. Ja. Barre politak egin dituzu ez, da? Bai, noski. Baina... Joker txiki bat izan dut. Kalkulo trigonometrikoan, Baina orain bai ondo harituko naizela, Mesedez, azken aukera mirri, supermirrirentzat. Musika! Begira, badi eta hiru, bigarrena, eta berehalako batean, ikusiko duzue, nola, igoko naizen hirugarrena, badi eta hiru! Txiton, nire kontura barregin nahiz, paiztuk lortu. Horixe. Gaixoa, ipurdiko minez? A fastidiarse! Txiribito, ez zaiko zer egin. Mira, kontuz. Aizue, arratsalde ederra pasatu dugu, Emozioz betea. Jolasak, bihurrikeriak, musika. Aizue, eta kakusairen bisita beldurgarria ere bizial izan dugu, ez da? Zer duzu, Pepito, pena ematea aldizu? Badakit, ez duzu nahi berriro bueltan etortzea, ez da? Pepito, zer duzu, gaxorik altzaude? Ados, ez zaude gaxorik, baino zehoze gertatu zaizu, ez da? Zehoze rastuna eta pisutxua? Aien, zama oso gogorra da zuretzako, Eta ezaki zehoze egin dezake zuri laguntzeko? Badakit! Noski, baztertuta sentitzen zara. Azken aldi honetan txirri-mirri eta txiribitonek ez dizute kasu handigirik egiten, ez da? Eta geixajoa, maitasun pixka bat behar duzu, ez da? Ez? Ez duzu maitasunik behar? Demontre, Pepito, baino ze arraio gertatzen zaizu orduan? Barkatu, Pepito! Neskato txoriburua, behatzak 10 kiloko txorizoak bezala utzi dizkidazu. Nahi gabe izan da? Aberira galante egin didazu, eta orain erren geldituko naiz betirako kakusai bezala. Ez. Hori ez da inolaz ere, begira, deitu peliperi eta sendagilaren gana eramango zaitut, bai? Sendagilaren gana? Medikuaren gana alegia? Bai. Bueno, ez da inolaz ere, ira. Bueno, askozo beto lago, askozo beto. Ni dekaragarria naiz, Ara, miraria. Miraria, orduan deitu gure lokomotora magikoari, oraintxe bertan. Ba, eta festa itzela antolatuko dugu, terain bidetara itzuli baino lehen. Ara, altza, Belipe!
trulalai, trula, trulalai. Txalo, pintxalo, txalo, pintxalo, katutxu mispila gainean dago. Badago bigo, bigo